San Telmo museoa Donostian dago, 16. mendearen erdialdeko domingotar komentu zahar batean. Eraikinak narriadura handia jasan zuen 19. mendean. Batetik, 1813an Donostia erre eta arpilatu egin zutelako, eta ondoren, komentua artilleria kuartel bihurtu zutelako. 1928an eraikina zahar berritzea eta behin betirako San Telmo Museo bilakatzea erabaki zen. Ignacio Zuloaga kala gomendatuta, Josep Maria Serti Badia artista katalanak, Elizaren horma biluzien dekorazioa burutu zuen garai hartan. Sert, momentuko nazioarteko muralgile preziatu eta ospetsuenetarikotzat zuten. Elizaren hormek eskaintzen zioten aukera paregabeak liluratuta. Sertek, 785 metro karratuko azalera beteko zuten 11 mihise margotu zituen. Bertan, Gipuzkoaren bizitza eta historiaren une garrantzitsuak kontatzen ziren, hala nola Pasaiako ontziolak, Burdinoletako lana. Son pinturas sobre lienzo realizadas en su taller de París y adheridas posteriormente a los muros de San Telmo. Para crear estas complejas composiciones, Ser montaba escenografías reales con personajes y con maniquíes que luego fotografiaba y dibujaba con ellos bocetos al carboncillo. El museo conserva hoy en día 5 de estos bocetos originales. Sert aplicaba sobre la tela una imprimación de cola animal. Posteriormente la cubría con una capa de preparación blanca y coloreaba toda la superficie con una base de color rosácea. La doraba y por último dibujaba y pintaba sobre ella a base de veladuras al óleo y diferentes capas de barnices. Para poder trabajar en esas grandes dimensiones, Sert ideó un ingenioso sistema de tambores que posibilitaba ir enrollando los lienzos y avanzar sobre el trabajo. Por último, para su montaje definitivo en los muros, realizó ajustes de composición y de tamaño para adaptarse a las medidas concretas de cada zona. Por eso podemos observar piezas de tela superpuestas a la base de los lienzos con retoques de dorados, veladuras y barnices también. 1931an gauzatu zituenetik, margolanek kontserbazio arazo larriak jasan dituzte. Batez ere, mihisen eta eraikinaren arteko interakzio estuagatik. Hormak kanpoko ezetasuna transmititzen die berari itsatsita dauden margolanei. Hartara, itzalean dagoen eta Urgulmendiari eta itsasoari begira dauden ipar horma atalean kokatutako mihisek, egoera larriagoa pairatzen dute. Besteak baino ageriago baitaude, kanpo eraginaren menpe. Zerten pintura estratigrafia ikusgarriak larriagotu egiten ditu arazo horiek. Izan ere, hainbat geruza gain jartzeak transpigarritasun arazoak sortzen baititu. Metatutako ezetasunak lurruntzen saiatzean, hainbat mintz iragazgaitzekin egiten du topo, metalezko xaflarekin eta bernizarekin esaterako. Horrek areagotu egiten du geruzen arteko barne presioa, banandura poltsak sorrarazten ditu gero, eta azkenik geruzak hausten ditu. Horrez gain, eraikin barruko ur lurrin kondentsazioak, mihisearen azalean zein barne geruza batzuetan esartzen dira. Ondoriozko onjo koloniek geruza disolbagarrien narriadura eragiten dute. Horri guztiari paretaren egitura mugimenduak gehitzen zaizkio, zeinek geruzen arteko tentsioak handitzen dituzten. Ondorioz, ezkata kaltsarazten ditu, bai eta materialen kohesio eza eragiten ere. Datozen hilabeteotan narriaduraren zergatien inguruko azterketa egingo da, bai eta zahar berritze lanak burutuko ere. Azken xedea, Serten margolan bikainek egonkortasun fisikoa eta edertasuna berreskura ditzaten, prebentziozko hainbat gidalerro finkatzea da. Beti ere sentsibilitatez, zuzentasunez eta errespetuz jokatuta. Horra gure ardura, ondare hori zaindu eta babestea, etorkizunean iraun dezan.